Langabeziak jaitsiera apala izan du martxoan. Nafarroan lanik ez duten pertsonen kopuruak 168 lagunetan egin du bera. Egoeraren analisi baikorra egin du Patxi Tuñon errealitate sozialaren behatokiko zuzendari nagusiak. Espainiako gobernuak 56,44 milioi euro bideratuko ditu Nafarroara. Geroa bai haserre agertu da Nafarroarako bideratutako inbertsio makalagatik. Tafallako udaletxean ikurrina jarri izana legez kontrakoa izan zela eta Tarrabiako udaletxean Nafarroako bandera soilik erakutsi ezin daitekela ebatzi du Iruñeko epaitegi batek. Independentistak sareak uste du igandeko martxak ilusio berriak piztu dituela. Iruñan 18.000 herritar inguru elkartu zirela adierazi du plataformak. Eraso sexista bat salatu dute Iruñan aberri egunean. Carmen Kaleko herriko tabernak antolatutako kontzertu batean eman zen erasoa. Herriko tabernak eta baita independentista sareak ere gertatutakoa salatu dute. Gai arriskutsua zeramatzan kamioi bat irauli da Argai ibaian isuria eraginda. Liburuaren egunaren karietara apirilaren 23an Carlos Hirugarrenaren etorbidean ospatzen den azokan parte hartu nahi duten liburu dendek apirilaren 12 arte eman dezakete izena. Langabezia datuekin hasiko dugu asteazken honetako albistea. Langabeziak jaitsiera apala izan du martxoan. Nafarroan 178 langabe gutxiago daude. Egoeraren analisi baikorra egin du Patxi Tuñon errealitate sozialaren behatokiko zuzendari nagusiak. Langabeziaren jaitsiera oso apala izan da martxoan Nafarroan eta Hego Euskal Herrian orokorrean. Martxoa amaieran astesantuko oporraldia hasi arren eta jaiok zerbitzuen aldi bateko kontratazioa handitu arren, langabe kopuruaren jaitsiera txikia izan da. Nafarroan lanik ez duten pertsonen kopuruak 168 lagunetan egin du bera martxoan. 0,49ko jaitsierarekin otsaileko datuen aldean, guztira 35.910 langabe daudelarik. Urte arteko kopuruei iso eginik 2017ko martxoaz geroztik lan bila dabiltzan pertsonen kopurua 4.453 pertsona gutxiagokoa da, 11,0 jaitsierarekin 2006az geroztik izandako urtebeteko daturik onena lortuz. Hortaz, martxoko kontratazioari naiz enplegu sorkuntzari buruzko datuen balorazioa positiboa da. Azkenik kontratu kopuru 13,02 igo da hilabete batean eta ez du aldaketarik izan urtebeteko epean 0,1ko jaitsiera arina izan baitu. Horrekin batera, urtaroen araberako eragina kontuan harturik, litekena da langabeziaren jaitsiera bere horretan mantentzea udaigaro arte eta hortik aurrera gora egitea. Ekonomia kontuekin jarraituz, Espainiako gobernuak 56,44 milioi euro bideratuko ditu Nafarroara, horietatik 30,8 trenbide sarera eta 13,7 esako urtegi handitzeko lanetara. Espainiako gobernuak 56,44 milioi euro inbertituko ditu Nafarroan, 30,8 milioi euro trenbide sarera bideratuko ditu eta 13,7 milioi euro esako urtegi handitzeko lanetara. Carmen Alba, Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkariak esan du aurrekontu proiektu errealista dela eta estatuak Nafarroarekin dituen konpromisuak betetzen dituela. Horrez gain, Albak argitu du aurrekontutik kanpo gelditu dela Adifek zuen zorraren ordainketa iazko aurrekontuan gehitu zelako zenbateko hori. 55 milioi euro izan ziren. Eta albiste honen aurrean geroa bai haserre agertu da Espainiak Nafarroara bideratutako inbertsio makalengatik. Espainiako estatuak aurrekontu orokorretan Nafarroari egingo dion inbertsio makala salatu du Geroa bai alderdiak. Geroa bai azpimarratu du penagarria izanen zela UPNek aurrekontu horiek onartzea foru komunitatearenganako interes falta dagoelako. Koldo Martínez Geroa baiko bozeramaileak nabarmendu du aurreikusitako inbertsioak igo egin direla gainontzeko komunitatetan Nafarroan eta Errioxan izan ezik. Martínezen arabera 28,5 murriztu dute inbertsioa Nafarroan. Bozeramaileak baieztatu du estatuari interesatzen zaion inbertsio bakarra
esa urtegiaren handitzea dela, non Nafarren 100% handi batek lanen gelditzea eskatzen duten. Eta ekonomia kontuak alde batera utzita, Tafallako udaletxean ikurrina jarri izana legez kontrakoa dela, eta Tarrabeako udaletxean Nafarroako bandera soilik ezin daitekela erakutsi ebatzi du Iruñeko epaitegi batek. Administrazioarekiko auzietarako Iruñeko bigarren epaitegiak ebatzi du legez kanpokoa izan zela Tafallako udaletxeko balkoian ikurrina jartzea herriko festei hasiera emateko txupinazoan. Ildo berean, legez kontrakotzat jo du Tarrabiako udaletxeko balkoitik Espainiako bandera kentzeko udalak hartu zen erabakia. Hortaz, Espainiako estatuaren abokatuak jarritako helegiteak onartu egin ditu epaileak. Ebazpenak ez dira irmoak eta beraz errekurtsoa jartzeko aukera dago. Tarrabiako kasuan epaileak dio ez dela legezkoa udaletxeko balkoian Nafarroako bandera soilik erakustea, horrek Espainiako banderaren erabilerari buruzko araudia urratzen duelako. Horrez gain, udalako horrelako erabaki bat hartzeko eskumenik ez duela argudiatu du. Tafallako kasuan ebazpenak dio ikurren legeak ikurrina jartzea ahalbidetzen zuela, baina arau hori jada baliogabetuta dagoenez, Espainiako banderaren erabilerari buruzko legedia dela aintzat hartu eta errespetatu behar dena. Horren bestez, 2017ko abuztuaren 14ko txupinazoan Tafallako udaletxeko balkoian ikurrina jarri izana legez kontrakoa izan zela ebatzi du. Independentistak sareak uste du igandeko martxak ilusio berriak piztu dituela. Iruñan 18.000 lagun inguru bildu zirela adierazi du plataformak. Aberri eguneko ekitaldien balorazioa zabaldu du independentistak sareak. Iruñeko martxara joandakoei eskerrak eta zorionak eman dizkie eta azpimarratu du oso aberri egun jendetsua eta indartsua ospatu zutela. Elkartearen iritziz, bi deialdietan erabilitako burujabe obeleloak bat egin du Euskal Herritarren gehiengo zabalak sentitzen duenarekin eta gaineratu du gero eta gehiago direla mendekotasunetik askatasunera jauzi egiteko ordua dela pentsatzen dutenak. Bestalde burujabetza kontzeptua argitu nahi izan du. Burujabetza Euskal Herriarentzat zein munduko edozein herri edo naziorentzat inolako kanpo injerentziarik edo menpekotasunik gabe bere etorkizuna eraikitzeko askatasun osoa dela. Eta egun nazioartean onartuta dagoen burujabetza homologatu bakarra estatusarena da. Aurrera begira herriz herri mugimendu independentista aktibatu eta antolatzen jarraitzeko deia egin die herritarrei. Eraso sexista salatu dute Iruñan Aberri egunean Carmen Kaleko herriko tabernak antolatutako kontzertu batean eman zen erasoa. Herriko tabernak eta independentista sareak ere gertatutakoa salatu dute. Aberri egunean herriko tabernak antolatutako kontzertu batean eraso sexista bat izan zela salatu dute independentistak sareak eta herriko tabernak. Independentistak sareak gogor salatu du gertakaria ohar batean. Azpimarratu du sexismoak ez daukala tokirik gure jendartean eta berdintasunean, justizia sozialean eta askatasunean eraiki nahi dugun Euskal Herrian. Herriko tabernak erasotutako emakumeari bere elkartasuna adierazi dio eta erasotzaileari zuzendu zaio esateko ez duela lekurik antolatzen duten ekimenetan ez da tabernan ere. Eta istripu baten berri eman bat dizugu orain gai arriskutsua zeramatzan kamioi bat iraulita Arga ibaian isuria eraginda. Foruzaingoak jakinarazi zuenez istripua arratsaldeko 4:05 gertatu zen atzo. PA 30 errepideko 16. kilometroan Ezkaba eta Antxoain arteko biribilgune batean. Gasolioa garraiatzen zuen kamioia bidetik atera eta iraulita gelditu zen bide bazterrean. Etzen inor zauritu baina gasolio isuri nabarmena izan zela adierazi zuten Nafarroako suhiltzaileek sare sozialetan. PA 30 errepideko bide bat moztuta gelditu zen eta horrek autopilaketak eragin zituen Antxoaingo naiz Iruñeko Txantra auzoko hainbat kaletan. Hainbat bizilagunek likido horixka bat ikusi zuten Arga ibaiaren uretan Arantzadiko baratzetatik hurbil eta larrialdi zerbitzuei eman ziten abisua. Suhiltzaileek baieztatu zuten gasoil isuria zela. Eta asteazken honetako albisteekin bukatzeko liburuaren egunaren klarietara apirilaren 23an Carlos Hirugarrenaren etorbidean ospatzen den azokan parte hartu nahi duten liburu dendek apirilaren 12 arte dute izen
Iruñako udalak eta Diego de Haro liburu saltzaileen elkartak bultzatutako 2018ko liburuaren eta lorearen egunean parte hartu nahi duten liburu dendek hurrengo apirilaren 12ko eguerdiko biak arte eman dezakete izena. Ohi bezala liburuaren nazioarteko eguna dela eta liburua saltzeko postuak paratuko dira kalean eta loreak oparituko dira. Zehazki, Carlos Hirugarrenaren oinezkoendako pasalekoan, Orreaga etorbidearen ondoan goizeko 10:00 arratseko 9:00 etenik gabe. 2017an 13 liburu dendak parte hartu zuten. Aurten, ekimenak 11 urte beteko ditu. Izena eman nahi dute liburu dendek Diego de Haro liburu saltzaileen elkartera jo beharko dute, Asociación Diego de Haro @gmail.com helbidera mezu bat idatzita. Izena emateko mezu horretan agertu beharko dira liburu dendaren izena, helbidea, harremanetarako pertsona eta telefonoa. Iruñeko udal mugartearen barruan kokatuta dauden merkataritzako establezimenduek parte hartu ahalko dute. Beti ere, haien jarduera bakarra edo nagusia liburuen salmenta bada. Eskaera kopurua postu kopurua baino handiago izanez gero, kaleko espazioa mugatuta denez, parte hartuko duten establezimenduak zozketa bidez hautatuko dira. Parte hartzaile bakoitzak ordaindu beharreko zenbateko 120 euro izango da. Jarduera honekin Iruñeko udalak bat egiten du berriz ere liburuaren nazioarteko egunarekin. Goazen orain eguraldiaren iragarpena zein den ikusten. Zerua tarteka lainotsu egongo da erdi mailako lainoak eta goi lainoak nagusi izanik. Eguerditik aurrera hodeiak ugaritu egingo dira eta zerua lainotsu edo oso lainotsu geratuko da. Eguerditik aintzina ere zaparrada txiki ertaina botako ditu noizean behin eta azken orduetan atertzera egingo du. Trumoi ekaitza izan daitezke. Hego mendebaldeko haize bizia ibiliko da bolada gogorrekin eta oso gogorrekin mendebaldean. Arratsaldean mendebal ipar mendebaldetik finkatuko da eta indarra galduko du. Temperatura gutxi edo nahiko jaitsiko da. Hortzegun goizean lainoa eta lanbroa sortuko dira. Goizaldean eta goizean goiz, zerua tarteka lainotsu egongo da. Gainerako ordutan zerua laino gutxikin egongo da, goi lainoen tarteekin. Haize ahul eta aldakor ibiliko da eta goizean goiz hego osagaitik finkatuko da ahul bizi. Temperatura minimoak gutxi jaitsiko dira eta maksimoak gutxi edo nahiko igoko dira. Apirilak 4, asteazkena goazen egunak utzi dizkigun titularren errepasoa egitera. Langabeziak jaitsiera apala izan du martxoan, Nafarroan lanik ez duten pertsonen kopuruak 168 lagunetan egin du bera. Egoeraren analisi baikorra egin du Patxi Tuñon errealitate sozialaren behatokiko zuzendari nagusiak. Espainiako gobernuak 56,44 milioi euro bideratuko ditu Nafarroara. Geroa bai haserre agertu da Nafarroarako bideratutako inbertsio makalagatik. Tafallako udaletxean ikurrina jarri izana legez kontrakoa izan zela eta Tarrabiako udaletxean Nafarroako bandera soilik erakutsi ezin daitekela ebatzi du Iruñeko epaitegi batek. Independentistak sareak uste du igandeko martxak ilusio berriak piztu dituela. Iruñan 18.000 herritar inguru elkartu zirela adierazi du plataformak. Eraso sexista bat salatu dute Iruñan aberri egunean, Carmen kaleko herriko tabernak antolatutako kontzertu batean eman zen erasoa. Herriko tabernak eta baita independentista sareak ere gertatutakoa salatu dute. Gai arriskutsua zeramatzan kamioi bat irauli da Argai ibaian isuria eraginda. Liburuaren egunaren karietara apirilaren 23an Carlos Hirugarrenaren etorbidean ospatzen den azokan parte hartu nahi duten liburu dendek apirilaren 12 arte eman dezakete izena. Eta hausia izan adera gorkoz, bertzerik ez, mila eskertzen arretagatik eta Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren
produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.